Gaur, etorkinen nazioarteko eguna den honetan, Bildu Udal taldeak udal gobernu honen konpromesu falta adierazi nahi du gai honekin. Honen adibide garbia, sail honek beraurrekontuan izan duen berakada da hain zuzen ere, 132ko berakada. Berakada honek semi zerbitzuaren itxiera suposatuko du. Zerbitzu honek bi funtzio zituen, alde batetik funtzio soziala, non sustraitze txostenak, familiak biltzea eta gero borondatezko etxearatzeak bideratzen ziren, eta bestalde batetik semi juridikoa non asilo eta beste hainbat eskubideen inguruko laguntza eskaintzen zen. Zerbitzu honen irekierak bere garaian gestio hauek 8 hilabetetan egitetik 15 egunera egitera pasatzea suposatu zuen, baina itxierak berriro atzerakada bat suposatuko du. Honi, gehitu behar diogu, Eusko Jaularitzak aspaldi itxi zuela heldu programa, non asilo eta beste hainbat eskubideen kudeaketarako laguntzak eskaintzen ziren, eta beraz, Bilboko etorkinen egoera are eta larriagoa da momentu, krisi momentu hauetan. Lehen baldin bazen ere, zerbitzu hauen itxierarekin, areagotu egingo dira gabezi hauek. Bildu dal taldetik, udal gobernu honi eta bere alkatea den Iñaki Azkuna jaunari eskatu nahi diogu pertsona guztien aldeko eskubideen defentsa egitea helburu baldin badauka, zerbitzu hau berezarri dezala eta etorkinen eskubideak eta laguntza, behar beharrezkoak diren laguntza hauek berezarri ditzala.